Kaixo eta ongi etorri azalpen honetara. Gaur, benetan zoragarria den zerbait daukagu eskuartean, beraz, zar gaitezen bete-betean gaian. Idoia Solorez Etxaberen ikerketa oinarri hartuta, Joan Sebastian Bachen musikalan monumental baten bihotzera bidaiatuko dugu. Azterketa honen bidez, ikusiko dugu nola uztartzen diren emozioa, morala eta denboraren joana San Mateo Pasioa itzeneko obran. Kontuz, hau ez baita musika klasikoari buruzko ohiko ikasgai aspergarri bat, giza izaeraren inguruko esplorazio sakon eta liluragarri bat baizik. Pentsatu une batez. Nola da posible? 1727an, Alemaniako elitza batean jotzeko beraia sortu zen musika batek, gaur egun guri, fisikokin negara eragitea. Erreligioduna izan edo ez, berdin dio. Entzun eta oilo ipurdia gartzen zaigu askori. Zein da sekretua? Bada, funtsezko puntua hauxe da. Batxezen soilik musikagile aparta, emozioen benetako ingenieri bat baizik. Bere musika literaliki gure barnera sartzeko eta gu manipulatzeko pentsatuta dago. Lehenengo atala, pasioaren boterea. Bere garaitik arretago doan esperientzia baten aurrean gaude. Bajen asmoa ezen atzealdean jartzeko musika lasaia egitea. San Mateo Pasioa devoziozko oratorio bat da. Hemen entzulea ez da ikusle hutsa, parte hartzaile aktiboala. Funtsean, musikaren edertasunaren eta minaren bidez jarrapatu nahi gaitu, teologia testu idatziek askotan lortzen ez duten indar batekin. Bigarren atala, emozionek ingeniaritza. Ikus dezagun nola lortu zuen hori, zer eta gizon honek argi zeukan zerbait. Jendeari mezu moral bat eman aurretik ezinbestekoa zela haien bihotza ukitzea. Erretorika musikalean maisu absolutua zen. Bazekien, adimenera iristea aurretik, lehenengo sentimentuak astindu behar zituela modu basiatian. Baina, zehazki nola egiten zuen hori? Garai hartan, barrokoan, afektuan teoria izeneko kontzeptu bat zegoen. Zera zegoen? Musikak giza emozio oso zehatzak piztu ditzakeela, garuneko etengaioak balira bezala, baliabide egokiak erabilitz gero. Eta Batchek idea hau hartu eta gailurrera eraman zuen. Obra honetako estena, aria eta koral bakoitza estrategikoki diseinatuta dago zure barnean erreakzio bat eragiteko. Adibide bat jarriko dizuet. Erbar meditz edo erruki zaitez. Hau da, dudarik gabe, historia osoko pieza hunkigarrienetako bat. Momentu honetan, Pedro konturatzen da Jesus ukatu duela, eta damuren damuz negarez hasten da. Baina Bachek ez digu bezena kontatzen, Pedroren malkoak zuzenean gule malko bihurtzen ditu. Baina nola eraikitzen da makineria hori musikalki? Begira zein hirugako erabiltzen dituen. Lehenik, biolin bakarlari bat daukagu, literaliki negarraren soinua imitetzen duena. Bigarrenik, melodia osoa modu minorrean idatzita dago, tristura sakon hori transmititzeko. Eta azkenik, baso jarraitu bat daukagu, minaren intziriak balira bezala entzuten dena. Tresna hauekin entzuleak, bat-batean, gizakion zaurgarritasun eta imperfekzio osoa sentitzen du bere azalean. Baina kontuz, pasioa ez delako bakarrik negar geldoa. Pentsatu Jesus modu krudeelan atzilotzen duten unean. Zer sentitzen du jendea? Amorrua noski, bada horixe bera lehertzen da hemen abesbatza izugari baten bidez. Tximistak eta trumoiako deietan desagertu aldira oiukatzen dute, momentu horretan sumina da erabateko nagusi. Tristuratik amorrura pasatziko, Batchek iesaldi basati bat, fuga bortitz bat erabiltzen du. Erritmoa frenetikoa da, erabat bultzatzailea. Bi abesbatza bitugu esenatokian, bata besteari galderako oiukatzen elkarrizketa askar eta oso dramatiko batean. Eta baliabide hauek ez daude hor politak izateko, entzulearen gorputzean benetako kustatze emozional eta fisikoa eragiteko diseinatuta daude, tentzio hori, haserre hori, kustatze egiten dizu. Hirugarren atala, teologia, morala eta babeslekua. Ahastu gabe, noski, obra honen oinarria erabat luteranoa dela. Absolutismo garai haietan, garaiko gizarteak presio izugarria zeukan gainean. Horregatik, Bachen musika hau ez zen soilik sakrifizioa hitz egiteko. Jendierentzako benetako babesleku emozional bat eskaintzen zuen, bakia aurkitzeko espazio bat. Hemen dago arkitektura horren gakoetako bat, kontrastea. Alde batetik, jendetza irudikatzen duten abesbatzak dauzkagu, gure bekatu eta indignazio kolektiboa islatzen. Eta bestetik, ariak daude. Hauek hausnarketa oso intimoak dira, gure zaurgarritasuna eta espiritualitasuna bilatzen dutenak. Zarata kolektiboaren eta bakardadearen arteko joko horrek erreligiodrama, gizadrama utz eta universal bihurtzen du.
Ikerketak alderaketa oso interesgarria egiten du puntu honetan, pentsamendu filosofikoaren inguruan. Kristau morala eta etika estoikoa aurrez aurre jartzen ditu. Zergatek? Biek baloratzen dituztelako pazientzia eta onarpena bizitzako zailtasunen aurrean. Baina egia esan desberdintasun edo, hobeto esanda fikzio metafisiko itzel batek banatzen ditu. Kristautasunak daukan salvazioraren itxaropenak. Eta Bach filosofia konplexo hori guztia soinu harmoniko bihurtzen du. Eta tensio eta gogoeta hauen guztien erdian, koralak agertzen dira. Batez ere, oburua odolez eta zauriz betea, izeneko koral ospetsua. Doinu geldo eta konsonante hau, ez zen musika etenaldi utz bat atzeden hartzeko. Komunitateak elkarrekin arnasteko unea zen. Identitate kolektiborako espazio bat sortzen zuen, elkartasuna, maitasuna eta rukia sentitzeko, eta sufrimenduaren erdian lasaitasuna ekartzeko. Laugarren atala, ikerketaren anatomia. Orain arte aipatu dugun analisi sakon eta azdirragargarri hau ez da nire asmakizuna noski. Goazen diziplin arteko azterketa honen tripak ezagutzera, benetan ulertzeko nola iritsi den Bach, mendiak pasata ere gure garunera eta arimara. Hementxe daukagu azalpen honen oinarria, Idoia Solorez Etxaberen liburua. Hau ez da ohiko musika analisi tekniko eta aspergarri bat. Benetako mapa bata, Bachen erabili bakoitzaren atzean dagoen eskutuko ingenieritza hori destifratzeko, eta garrantzitsuena lenguaia ulerteraz batekin egina. Liburua 4 zati nagusitan banatzen da, eta horrek erakusten du zein borobila den ikerketa. Lehenik, obraren eraikuntza formala azaltzen digu. Gero emozioen munduan murgintzen da, Descartes eta filosofia aipatuz. Baina entzun hau, neurozientzia ere sartzen du ekuazioan. Ba zenekien horrelako musika entzutean gure garanak oxitozina askatzen duela? Bai, lankidetzarekin lotutako hormona modu naturalean askatzen dugu. Funtsean, Bachen musikak kimikoki aldatzen gaitu. Morala aztertu ondoren, liburuak obraren ondareari buruz egiten du. Nietzscheren kritikak barne eta gaur eguneran nola iritzi den azaltzen digu. 5. atala, mezu universala. Historiako hainbat momentutan obra hau berzio sinfoniko erraldoietara moldatu izan da, bere mami moral eta espiritualetik erabat justuz. Baina 22. mende honek beste joera bat ekarri du, dimentsio intimo eta espiritual horren berreskurapena. Oraingoan ordea fede zehatz bat lotu gabe, edozein motatako entzulerentzat irekia eta baliagarria izateko. Eta hau da egilearen benetako gakoa, liburuaren tesia borobiltzen duena. Bachek ez zigun moral bat goitik bera inposatu nahi izan. Testu fosilizatu bat hartu eta giza izaeraren ispilu bihurtu zuen. Zure edo nire sinesmenak edozein direra ere, denok ezagutzen ditugu mina, errua, errukia eta itxarupena. Bachek emozio horiek hartu eta soinu bihurtu zituen, gu guztiok gure gizatasun sakonenean batzeko. Beraz, ibilbide honen amaiara iritsi garen honetan, galdera batekin utzi nahi zaituztet. Orain, musika honen atzean dagoen makineria, zientzia eta ingenieria afektibo hori guztia ezagututa, prest al zaudete San Mateo pasioa modu berri batean bizitzeko, prest belarriekin bakarrik entzuteari utzi eta arimarekin entzuten hasteko, libru zogarari honetan sakontzera gonbidatzen zaituztet, esperientzia paregabea baita. Eskerrik asko gaur nirekin egoteagatik eta hurrengora arte.